Bueno, azkenean iritsi da nire txanda, ez dakizue zenbat gogo nituen. Lehenik eta behin bihotzez eskerrak eman nahi dizkizuet bidali dituzuen galdera guztiengatik. Benetan zoragarriak zeate, beraz, eskerrik asko. Eta hasi aurretik jakinarazi nahi dizuet pixkatxo bat pesadita naizela. Hasten naiz hitz egiten eta ez dakit gelditzen. Beraz, saiatuko naiz turgoa sartzen zuek ez aspertzeko, bale? Orduan ze, prest zaudete nire erantzunak entzuteko? Bazen! Bueno, hasiko gara gehien errepikatu den galderarekin. Asko galdetu didazue ea nola sentitu nintzen, gidoia irakurri nuenean eta konturatu nintzenean nire pertsonaiak, enarak, hasiera batean harreman toxiko bat izango zuela eta ondoren neska batekin maiteminduko zela. Ea nola erreakzionatu nuen. Eta galderatxo hau egin dugu udanen neskatxa politak, entzun dezagun. Ui? Kaixo haitzi berzu nire bazineta pertsonirik gustatzen azkara. Eta hemen doa nire galdera. Nire galdera da ea nola erreakzionatu zenuen enararen paperean harreman toxiko batean egongo zinela esan zizutenean. Musu bat, agur... Musu bat, Maitia. Bueno, egia esan enararen harreman toxikoaren inguruan nik ja banekien zertxobait guazenen sartu aurretik. Ze kastina egiterako bidali zioten separata bat dela gidoiaren zati txiki bat bezala, esango genuke eszena bat, eta bertan ja konturatu nintzen enararen eta Igorren arteko harremana etzela oso ona edo oso polita esango genuke. Egia esan hasiera batean inion garrantzi handirik eman, baina gero konturatu nintzen guazenen horrelako harreman mota bat egoteak suposatzen zuena. Nire buruan zergaiti bat edo zentzu bat bilatu nion. Eta konturatu nintzen, harreman toxikoak bizitza errealean nahiko ohikoak direla, baina ez dela gehiegi hitz egiten hauen inguruan. Orduan, iruditu zitzaidan erronka eta aukera oso politia, hau nolabait helarazteko edo jendeari jakinarazteko horrelako harreman bat edonori gerta dakiokela. Eta irtenbideak daudela, eta irten egin behar dela harreman hauetatik. Beraz, besterik gabe oso erronka politia eta aukera paregabea. Eta galderanen barruan beste galderatxo bat egin digu saioak. A ber. Kaixo, saioa naiz. Nire galdera da, ea esan zizutenen enareka zuri harreman auki behar zutela nola sentitu zinen. Muxu, mua... Muxu bat, Maitia. Bueno, hau da pixkat kuriosoa. Ze, klaro, ni guazenen sartu horretik, nion ikasten filosofia Donostiko Unibertsitaten, eta nire klasekidea zen Maria Redondo. Nik enekin guazenen zehola, ez da ere. Baina, bueno, esan zidatenen, udara hontan, Maria Redondorekin maitasun histori bat izango duzu. Bueno, ez Mariarekin, baina bai zurirekin, ez? Izan zen oso graziosoa. Nik pentsatu, kurtso guztian zehar, urte guztian zehar, ikusi deten neska batekin musukatzen arituko naiz udaran eta maite bindu egingo naiz. Orduan, oso kasualidade poliki izan zen egia esan, eta pila bat eskertu ez Mariarekin lan egitea, ze da oso profesional ona eta ikaragarri berekin, oso gustora sentitu naiz, eta eskertzeko da baita ere, kasualidadez, jada lehenagotik ezagutzen nuela, eta horrek beste konfiantza bat eragin du guregan lan egiterako garaian, beraz, oso pozik. Bueno, bigarren galdera bide beretik doa. Asko galdetu didazue ea Igor bezalako pertsona batekin harreman bat izango nukeen, ea harreman toxiko bat izango banu zer egingo nukeen, edo ezagun edo lagun batek harreman toxiko bat izango balu, zer esango niokeen edo nola lagunduko niokeen. Hau nahiko galdera zaila da, baina saiatuko naiz erantzuten. Nik uste edozein harreman motatan, berdin du bikote batekin, lagun batekin edo familiakide batekin, kontuan izan behar direla bi alderdi. Alde batetik, harreman horrek suposatzen digun edo eragiten digun zoriontasun maila eta sufrimendu maila. Hau da, poza eta mina. Bi pilare horiek kontuan izan da, balantzea egin behar da. Egia da, harreman toxikoetan oso zaila dela askotan analisi hori egitea, obsesionatzen dira pertsona horrekin edo harreman horrekin, eta oso zaila da aurre egitea horrelako egoera batean. Beste alde batetik, ustean dut pertsonak bizi garela beldurrez inguratuta eta beldur asko ditugula. Eta harreman toxikoi aurre egiteko beldur horiei aurre egin behar zaien. Eske beldurra diot bakarrik egoteari. Eta guztien badiot eta ez baldin badut aurkitzen maitatuko nagoen beste norbait,
norbaiti eskutik helduta nahi dut paseatu, maitatu sentitu nahi dut, eta bai, denok sentitu dezakegu berdina. Baina, sufrimendu maila, zoriontasun maila baino altuagoa denean, irten egin behar da. Irten bideak bilatu behar dira, eta askotan bakarrik egitea oso zaila da. Beraz, laguntzak daude, familiakideak, lagunak, zeuk esan telefonoa adibidez. Nik bada ezpada esan egingo dizuet, eta zuek nahi baldin badizute, apuntatu. Egunen batean, zuek edo zuen gertuko norbaitek bizitzen baldin badu. Telefonoa da, 116 horrelako kasu batean gaudenean, ez da beldurra eduki behar laguntza eskatzeko. Askotan bakarrik ezin diogu aurre egin bizitzan aurkitzen dugu oztopo batzuei, eta laguntza eskatzea primeran dago. Horretarako gaude pertsonak, ez? Geure artean laguntzeko. Beraz, kontuan eduki, esan dizkizuedan bi alderdi horiek, ez dakit nik behintzat ala egingo nuke. Esan dizuedana oso zaila da, itxutu egiten gaituzte harreman horiek, baina gogoratu behar dugu beti gure zoriontasuna edozerren aurretik dijoala. Beraz, saiatu horri garrantzia ematen eta pentsatzen beti egongo dela norbait maitatuko gaituena. Beti. Bale? Hori. Bueno, hurrengo galderara pasako gara. Hementxe dugu, Egoak bidali digun galdera. Egoa naiz eta hau da nire galdera. Nola izan zen zure lehen eguna guazen grabatzen? Agur, kaiz? Bueno, guazen grabatzen lehenengo eguna. Orain ekainean jada ia urte bete grabatu nuela lehenengo eguna, beraz pixkatxo bat azutan nago. Baina, bueno, dauket oroitzapen bat oso finko gordetan nire buruan, eta izan zen, lehenengo rodaje egunean, grabatzea tokatu zitzaidan lehenengo estena, izan zen Zuritekin, hau da Mariarekin, igerilekoan, eta zian, igual goizeko 8:00 edo 8:30, itentzun kriston hotza, eta gu enberginean igerilekoan, ura botatzen, aguadilak egiten, pelotarekin jolasten, ez dakizen superpozik eta bat. Eta, klaro, zuek agian pentsatu dezakezue rodajeak edo, sekuentzien grabaketak direla pipa hau, ez? Venga, egiten duzu ondo teratzen da aurrengora tal. Ez lagun, ez da horrela. Grabaketak dira oso luzeak. Azkenean jarri behar dira kamarak, plano hartu behar da, argiztapena, soinua ondo egon behar da, makillajea ondo, jantzi, eduki behar dira gauzak pila bat kontuan. Eta horrek tardatzen du desente. Orduan, imaginatuko dizute, goizeko ordu horietan, oraindik ez zala ez da guzki atera, Maria eta ni piztinan hor, izoztuta, pasagen ditun 5-10 minutu, behiratu nion Maria eta zezkan ja Espainiak horrela, more, nire bain nion izoztuta, oliolarruak indoma guztin, orduan, esaten zuten, 3, 2, 1 grabatzen da. Horrela gotetik pasatzen ginen, ze ondo garen pasatzen, no seke. Orduan, izan zen, ere lehenengo hartu emana kamera baten aurrean, eta dazketen oroitzapenak dira pixkatxo bat. Bueno, nahiko harrigarria eritu zitzaidan nola funtzionatzen zuen guzti horrek, eta zenbat tardatzen dan sekuentzioa grabatzeko, eta batzutan, ze hotza pasatzen dan, edo zutik egon baldin maldezu zeman nekatzen zean, gauza asko pasazioan egun hartan. Eta, garrantzitsuna izan zen, eta benetan bihotzera heldu zitzaidana izan zen hamaiketako ordua. Ekartzen dituzte rodaje egunetan egunero hamaiketako bezala bokailo batzuk, letxugita, letxugazin, maionesa, tortilla de patatan bokailua, hoi bai, nire bihotza iritsi zitzaidala, bueno, hoi bai, horitzapen politia. Baina, izan zen oso egun berezi azkene, eta lankideekin lehenengo egunetik kriston harreman ona izan nun, oso lagundua sentitu nintzen, oso ulertua, oso zaindua, beraz, oroitzapen oso politia ditut lehenengo egun horretan. Laugarren galdera kastinen ingurukoa da. Galdetzen didazue ea zer egin nuen kastinean, eta esan zidatenean ni izango nintzela enara, nola sentitu nintzen eta nola ospatu nuen. Egia esateko nire kastinak fase ezberdinak izan zituen, ze hasiera batean nola konfinatuta geunden, online bidez egin behar izan dituen bideoak bidaliz eta bat. Baina azkenengo bi kastinak presentzialak izan ziren. Eta bereziena eta aipagarriena azkenekoa izan zen,
iritsi nintzelako kastina egiteko lekura, eta itxarongelan egon behar izan nintzelako ia ordu betez. Denbora pila bat itxaroten egon nintzen. Eta, zorionez, hantxe zegoen Xantik Orkosteri, eta egon nintzen berarekin, ia ordu betez, kastinera sartu horretik. Ni genuen zertarako espero hori, eta oraindik eta gutxiago horrelako pertsona batekin topo egitea. Lehenengo momentutik Xantirekin sentitu nuen kriston konexioa, pentsatu nuen, eske nire laguna izatea nahi dut. Orduan, kastinerako sartu ginean ja, genukan nolabaiteko binkulua genuen, konfiantza sentitzen nuen berarekin, eta kastina joan zen oso ondo. Atera nintzenean kastin horretatik, Xantik lagundu zuten autobusera, eta gindoazen hizketan eta horrela, eta momentu horretan nire buruan enengoen pentsatzen, aberratzen nauten, edo ez banaute hartzen ze pasat, eneukan hori buruan ez zertarako, ari nintzen pentsatzen, ze guaia, aurkitu naiz nire bizitzan pertsona batekin, horrela, de la nada, eta nahi dut pertsona hau nire bizitzan luzerako lagun bezala, iruditu zitzaidan zoragarria Xanti ezagutzea egun hartan, eta nik uste hein handi batean berari eskerrak lortu dutela nienara izatea. Berak sentiarazi zidan konfiantza horregatik, eta eske Xanti betirako nire bihotzean, maite zaitut ikaragarri. Bueno, eta bigarren galderak dio ea nola ospatu nuen. Ni nindoan autobusean, Donostitik Zarautzera bueltan, ez dakit zertara joan nintzen Donostira, baina neon autobusen, eta dituzten Ainhoa Ierbek, eta esan zuten ea nahi nun izan, enara nuazeneko denboraldi berri horretan. Imaginatu zuen, ni autobusen, jende zinguratuta, nahi dut, eskerrik asko, agur. Jarri nintzen Leiotik begira, bide guztian etxera iritsi arte horrela. Eske ezin duen sinetxi, pentsatzen dut eta jartzen ez emozionatuta benetan izan zen oso politia, eta batzen ez hori jarri nula musika, jo nintzen Leiotik begira, ezin sinetxi nire ametsa betetzen ari nintzela. Ezin nuen sinetxi, nintzen imaginatzen ni gai izango nintzen horrelako zerbait lortzeko. Enuen ospatu egia esan, iritsi nintzen etxera, ama, hau pasa da, eta hartu naute, eta geltu nintzen etxen goxo, pozik, eta eski oso berezia izan zen. Berez ezan ezer berezirik gertatu, baina niretzako, egon hori ez dut inoiz hartzeko nire bizitzen. Bosgarren galdera asko gustatu zait, nahiak galdetu dit eta honela dio. Kaixo Aitziber, denboraldi honetan negar asko egin duzu. Erreza egiten zaizu negarren estenak grabatzea? Egia esan, ez dut negar gehiegi egin. Sekuentzio bakarra izan dut negarrez. Gero izan ditut momentu tristeak edo, baina negar, behin bakarrik. Eta egia esan, uste nuena baino errezago lortu nuen. Hasieran erreza da, baina errepikatu behar denean, toma berdina ez dakitzen bat aldiz, malkoak lehortzen hasten dira. Eta pixka bat galtzen hasten duzu sentsazio hori. Nik behintzat metodo eta teknika desberdina dago den negarra egiteko. Nik adibidez kasu horretan egin nuena izan zen pixkat pertsonarekin empatizatzen saiatu nintzen, bere lekuan jartzen eta berak sentitzen zuen hori nik sentitzen. Claro, baina hau behin, bitan, hirutan egitea erresa izan daiteke, baina errepikatu berdean gehiagotan, astentzea pentsatzen, gozea dakat, nekatutan nago esi nahi dut, ez dakize, eta astentzea izu sentsazio hori, negargura hori juten, ez? Orduan, nik usten dut lortzen baldin badetela, hemendik aurrera, grabatu berko dituten estenatan, edo, agian ez dakit. Piskat, zentratuago egoten sentsazio horretan eta ez duzten nire burua beste gozatutara juten, erresa egingo zaitela. Baina batzutan bai da pixkatxo bat komplikatua. Jarraian, grabaketen inguruko azken galderatxo bat erantzungo dut. Galdera Junek egin dit eta honela dio. Arropak zuek aukeratzen dituzue edo beraiek esandakoa jantzten duzue? Eguneko egunean beraiek esandakoa. Guk ez dugu ezer aukeratzen. Egia da, rodaje hasi aurretik egiten ditugula jantzitegi froga batzuk, ikusteko nola galditzen ditugun arropa batzuk edo jantzi batzuk, zein den gure taila eta horrelako gauzak. Bai kontuan izaten dutela, hori bai, gu eroso sentitzea. Zapatilak min egiten baldin badizute, beste batzuk erosiko dizkigute edo horrelako gauzak, baina
erropak ez ditugu aukeratzen. Nik uste hori azkenean dela pertsonaiaren arabera, pertsonai bakoitzak bere personalidadea dauka eta bere jantzeko estiloa esango nuke. Orduan, nik ez dut ez aukeratu, baina egia esan, enaizela pixatzen bat ere ez. Egia da, enararen arropa asko enituzkela jantziko, alti hor bezala, beste batzuk bai, baina gustatu zait nola, ez dakit, erropak eta nola galditzen zaizkien enarari, zedia kolorea laiak eta nik uste bateragarriak direla bere izateko erarekin, beraz. Ez dugu aukeratzen, baina nire kasuan behintzat, ni oso gustora galdetu naiz enararen jantziekin. Bueno, zazpigarren galdera Mikelek egin dit eta etorkizunari buruzkoa da. Galdetzen dit, goazen 8.0, enara egoten bada, zer gustatuko litzaizuke pertsonaiari pasatzea? Zerbait aldatuko zenuke? Egia esaten baldin badizuet horrek enau gehiagik eskatzen, ez diot garrantzi handirik ematen, ze hori gidoilarien lana da, eta nola beren lana primeran egiten duten, eta beren esku dago hori, horrek enau eskatzen. Enara egoten bada datorren urtean, espero dut baietz, bai gustatuko litzaidakela komedia gehiago izatea. Lehen urtean, enarak bizi zituen amodio historiengatik edo, izan zituen momentu dramatiko ugari, eta noski disfrutatu nituela, baina gehien bat gustatu zitzaidana interpretatzea izan zen enarak eta Junek izan zuten konplizidadari esker, beraien artean sortu zen harreman beresi hori, eta nolabait enararen keinuak zurerenganako konturatu zenean maiteminduta zegoela, nola erreakzionatzen zuen, eta, ez ziren sekuentziarai izan, baina grabatu nituen horiek komediaren bideo horretatik pila bat gustatzen zaizkidan. Orduan, berdin zait zer pasatzen zaion pertsoneari, enara egoten bada, baina bai, pasa bat izango litzake umore puntu hori sartzea, eta pixka txoroarena egitea, eta disfrutatzea bestei barrea eragiten, hori ikaragarri gustatuko litzaidake. Eta, galdera bertan, Mikelek ere galdetzen dit, zein abesti gustatuko litzaidaken abestea edo kantatzea eta norekin. Galdera hori ikaragarri gustatzen zait, ze goazenen sartu horretik nik enuen abesten, baina konturatu naiz ikaragarri gustatzen zaidala eta pila bat gozatzen dutela abesten. Beraz, datorren urtean, enara berriz ere egongo balitz, eske pasada bat izango litzake nogenen enarak abestia kantatzea. Atera zenetik, nik uste dela nire kantu gustokoena, pila batetan entzuten dut, ikaragarri gustatzen zait, beraz, enarak abestia izango litzake, lo mas. Eta galdetzen dit ea norekin. Lehen urtean enuen aukerarik izan bakarkako abestirik izateko, eta agian pixkatxo bat txusia da esatea, ez dakit, baina bai gustatuko litzaidakela abestiren bat bakarka aukitzea. Eta enarak baldin bada, eske festa bat egingo dut. Txafera guatako ditut hemen etxeko terrazan, eta oso zoriontsu egingo ninduke horrek. Enarak. 8. galdera denetatik gehien gustu zaiten izan da. Hau zabalik utzi nau, enolako bat ere espero, eta honela dio, haizeak galdetzen dit. Nola bururatu zitzaizun Mixifu izena jartzea zure katuari? Oso polita da, eta xala zure txakurrarena ere, noski. Lehenik eta behin eskerrik asko galdera hori egiteagatik, ze benetan, nire animaliak, nirekin bizi diren animaliak dira munduan daun gauzarik operena, polikena eta gehien maite dutena. Mixifu izan zen katu bat, nire amari kaletik jarraitu ziona etxeraino. Eta hasiera batean, nik izendatu nuen tigre, edo tigrexito deitzen genion. Baina ez dakitzeatik, egun baten hasi zen ere ama Mixifu deitzen, ama... berak azaltzen dugun hobeto. Amatxo, galdera bat. Bai? Mixifu izena nolatan hasi zenean deitzen horrela katuei, porque hasiera baten zen tigre. Bai, netzako katutxo guztik mixinitak dira, mixinak. Eta pentsatu nun, katu hau oso indartsua da. Orduan esan nun, Mixifu. Pentsatu nun, indarra bezala ematen niola bere izakerai eta Mixifu hortan horitua. Bai. Eskerrik asko, ama. Izarretik. Hori da Mixifuren izenaren historioa.
Baina egia esan barra dizuet, eski azkenen ordu pila bat pasatzen ditut animalikin, eta nik uste dauzketela igual 200 izen Mixifuri izendatzeko, eta beste 200 xala ireitzeko. Mixifuri deitzen diot, Mikipu, Mikiputito, bolita de arroz, zera hola bolatxo txuri bat, gilez bete eta potxoloa, kokoleto, trankosito, potxotxo, bueno, eta xalai beste Chanita Jenkosa, Emastetxo, mi amorcito, maitia, bueno, denetik, osea, benetan, osea, dauzkete izen pila bat. Bueno, besterik gabe, mila esker galdera honengatik, kriston ilusia egin dit. 9. galdera Julek egin dit eta hauxe dio. Kaixo Jule, naiz eta nire galdera da, ea nola reakzionatuko zenuke neska batek gustoko zaituela esaten garizu. Agur, musu bat. Muixo bat, Lastana. Bueno, egia esan, ez dakit ziur nola reakzionatuko nuken, gaur egun arte ez zait neskarik deklaratu. Baina nik uste mutil batek egingo balu ez dela reakzionatuko nukela. Azken finen nik usten dut ez gehala maite mintzen genero batekin, edo nik hori usten dut, maite mintzen gehala pertsona batekin. Orduan nik usten dut berdin reakzionatuko nukela. Elkarrekikotasuna egongo balitz sentimenduarekiko, hau da, nik ere pertsona hori gustuko izango banu, ba izango letzake, wow, ze ondo, ze poza, nik ere gustuko zaitut, eta primeran. Ez bada horrela, nik ez baldin bat berdina sentitzen, behin edo noiz pasa izan du zait, bagian norbaitek esatea, jo, itzi hori gustuko zaitut, eta nahiko nuke zerbait zurekin edo horrela. Eta nire kasuan, ez baldin manun berdina sentitzen edo, bai sentitu izan dutela tristura puntu bat eta erruduntasuna pixkatxo bat baita ere, badakidelako nire erantzunak edo nire egiak mindu egingo duela, baina merezi duela egi hori jakitea. Zaila da, ez diozu nahi pertsona horri mina egin nahi, baina merezi du jakitea zein den zure egoera eta zure sentimenduak pertsona horrekiko. Beraz, galdera honi ez dakit bukaera bat emateko, egia esan ez lidake gehiagia xolako neska edo mutila izatea, baizik eta nire sentimenduak zeintzuk diren pertsona horrekiko. Bueno, familia, iritsigea dagoeneko azken galderara, 10. galdera. Iruditzen zait oso berezia dela eta aldi berean behar bada erantzuteko zailena. Gainera pertsona anonimo batek egin dit, beraz ez dakit ez da nortzaren, baina bueno, horrela dio zure galdera. Amets bat badut, baina ezin badut bete jendeak esaten duenagatik, zer egin dezaket. Lehenik eta behin, ez dakit gai izango naizen zuk entzun nahiko zenukeena edo beharko zenukeena esateko. Ez da pertsonarik aproposena naizen, ahalik eta erantzun hoberena emateko, baina zin egiten dizut nire indar guztiekin saiatuko naizela. Amets bat baldin badezu, baina sentitzen badezu etzeala gai hori lortzeko besteek esaten dutenagatik, nire lehenengo aholkua da, ez entzutea. Zertarako balio dizu, jendeak zure bizitzaren edo zure ametsaren inguruan esateko duena. Ez baldin bada onerako, ez baldin bada laguntzeko, ez entzun. Iruditzen zait, bizitzan dagoen gauza zoragarrienetako batela, etengabe ari garela ikasten, etengabe ari garela hazten. Eta beste pertsona baten ikasketa edo hazkunde prozesu horretan parte hartzea oso politia da. Eta gure prozesuen parte ere bai, pertsonek parte hartzen dute. Aholkuak ematen, laguntzen, erreforzatzen, gure alderdi onak gailentzen, guzti hori primeran dago, baino esaten dizkiguten gauza horiek, ez baldin badigute laguntzen gure ametsengana hurbiltzen, zertarako entzun. Ez da haien ametsa, gure ametsa da. Begira, zerbait esan nahiko nizuke ametsen inguruan. Goazen esartu nintzenetik, ni amets batean bizi naiz. Enintzen abeslaria, enintzen aktorea, enuen ezer ezagutzen mundu honen inguruan, zenbat probabilidade nituen ni hautatua izateko, nik uste dut oso gutxi. Baina gauza oso garrantzitsu bat izan nuen. Konfiantza. Konfiantza neure buruan eta bizitzarengan.
nire bigarren aholkua hori izango litzake. Izan konfiantza. Izan konfiantza. Eta pixkanaka gauzak gerturatzen joango dira. Eta zure helmugak geroz eta gertuago egongo da, ziur nago. Ez dakit zer gehiago esan aldizuten guztion inguruan. Hirugarren aholku bat emango nizuke, baina mesede bat eskatuko dizut. Eiozu inoiz amesteari utzi, mesedez. Ez zuk eta ez inork. Ametsak bete daitezke. Nik nirea bete nuen, eta behar izan nuen gauza bakarra konfiantza izan zen. Beraz, amestu. Eta pasioa eta bizitza eta argia sorrarazten dizuen guzti hori erabili aurrera egiteko. Bizitzan aurkitzen ditugun oztopoi aurre egiteko. Eta esateko, bueno, bai, gaur egoera hau pasa behar izan dut eta ez dut gustuko izan eta enuen hau bizi nahi edo dena delakoa. Ja, baina eski zure helmuga hor dago. Eta oztopoiek gaindituz, geroz eta gehiago gerturatuko zera zure helmugara eta zure ametxera. Beraz, amestu eta izan konfiantza. Bueno, maitiak, hau izan da dena. Jakin dezazuen oso gustura egon naizela zuen galderak erantzuten, beraz, eskerrik asko berriz ere galderak bidaltzeagatik. Espero dut zuek ere gustora egon izana eta ez gehiegi aspertu izana, esan dizuten bezala hasieran hasten hitz egiten eta ez dakit galditzen. Baina, bueno, jada jakingo dezuten bezala, ni izan naiz azkeneko aktoreak galdera erantzunen bideoa egiten, baina adi egon, ze laster igoko dituzte app-era eta Instagramera aktore berrien gauzatxoak, argazki sesioak, udako abesti berria, eta bar. Beraz, adi egon eta laster arte. Muixo erraldi baten entzat. Agur!